Ongi etorri, gaur ere Urranditan sartuko gara. Hezkuntza, eskolak, orain arte ezagutu izan ditugun moduan, ala ez. Cantamos porque llueve sobre el surco. Zenbaitek esango dute, proiektua kanpotik ikusita, sektarioa, klasista izan daitekela? Bai, gu honea etorri ginean, nerik pertsona bat etorri zitzean eta zantzean, hori da Amish eskola, ez? Ez erabiltzen boligrafoak eta hola, erabiltzen du pluma. Zer ikasten duzue plumakin idazita? Eskola hobeto mugitzeko behatzak eta... Batzutan nahaztu itxen di, eskola libre bada, eta hor ikasleek egiten dute eura nahi duten guztixa, ez eta pentsau ez. Argi dauko agitzen duena, irakaslea dela, eta gainera ikasleek bier dauela aginte hori. Egunon, ikasle maitea. Egunon, Irene maitea. Nik irakaslea daukan boterea ez daukat, galtzen dut. Botere hori ume bakoitzari ematen diot. Erritmoa errespetatzen dela, ez dute guztiak dana ikasi behar momentu berdinean. Danimarkan, Suedian, Alemanian, Norvegian, horrelako proiektu asko daude. Eta kultura asko dago, basoan hezitzeko kultura asko egoten da. Horrelako alternatibak eta beti lantzen direla aur hezkuntzan, lehen hezkuntzan. Badiru inor ez dela arriskatzen horrelako alternatibak, bigarren hezkuntzan edo edatzeko edo proban jartzeko. Momentu batean pasa behar baldin badira hezkuntza sistema ofizialera, ez dakigu izango dituzen zailtasunak edo no joango diren, ez? Egia alda, gero eta guraso gehiago ari direla alternatibak bilatzen euren seme-alabentzat, batzuk eskola alternatiboen bidez, eta beste batzuk eskola bera edozein delarik auzitan jarriz, alegia, ez dute etxetik kanpoko inongo eskolarik nahi haien seme-alabentzat. Etorri da gure etxera, Artxantza, Asuntos Soziales, eta gero azkenean joan gara epaitegetara. Zer erakusteko? Zer egiten genuen, zergaitik, hasiera batean joan nintzen bakarrik, baina gero bokatu batekin ere esan zidaten joan behar nuela. Corremos el riesgo de no estar cumpliendo un currículum. Claro. El riesgo que corremos al no cumplir un currículum no es ser analfabetos, es no cumplir un currículum, es ser diferentes. Gaur, Urranditan, batzuei eta besteei azterketa. Eskola sistema krisian dago, eta ez dakigu zerein. Eta dator PISako emaitza batzuk eta jaztein gara dardarrean. Osto bat udagoienean bezala. Ez dakigu jauziko gara arbolatik ala ez. PISako puntu bat gora edo bera. Horrek adierazten deu sistemak ez kontu estimarik. Kanpotik etorritako ikerketa minimo bat eta galtzea punto bat horretan, absurdoa emotea olako garrantzia, eta kolonkan jartzen ditu sistemaren oinarriak. Segaitik, ez direlako sendoak. Ezagutuko dugun lehen alternatiba Waldorf ikastetxearena da, Trokoni Zerritxoan, Arabako Lautadan kokatua. Bertan dira ikasle, dei eta matxin. Haien familiek, eta ez da ohikoena izaten, Hernani sorterria utzi eta Trokonizera bizitzera etorri ziren, deik eta matxinek Waldorf eskolan ikas zezaten. Eta zu nahiz etorri zinean? Ja ez nahiz oroitzen, baina uste dut 3 urtekin etorri nitzala honea. Bai. Bai, eta zu? Ni 5. maila bukaeran, maiatzan hortik. Eta etorri zinenean lagundu nizun hemen sartzen eskolan? Bai, tu pila lagundu ziazun. Bai, ez dakit, saiatu nintzen, baina ez dakit.
Guan ja hemen sartuta zaude, ezta? Bai, oso sartuan hau. Eta errezen zitzaizunan lagunak eta eskola ustea? Hasieran ez, baina gero bai. Bai, eta garritzen dezu bizitatzen, Hernani? Bai, pila bat aste. Aldetzen aste buru guztietan juten ez. Txikitan jolasten genuen? Bai. Zure etxean eta nerean? Bai. Ni bizi nintzen mendialdean ez, Hernani. Bai, ni ja ez gogoratzen. Matxin ez da gogoratzen Hernanin bizi zenekoaz. Trokoniz herriko biztanlea da aspaldi, dei lagun minaren familia bezala. Haze aldaketa ez da Aikari? Gauzak oso argi izan behar dira. Bueno, ez dakit argi edo ez, baina bueno, bai, iristen da momentu bat esatezula, venga, ja, bai edo ez, bagoaz. Baitxo. Venga, jeiki, jantzita bera, bale? Beste guraso batzuk, hezkuntza tradizionalean, seme-alabak hezkuntza tradizionalean dituztenak, esan dizuete inoiz, zoratuta zaude? Bai. Mingarria da, momentu batzutan, bueno, oso vulnerable egon ni ere, erabakia ona izango da, ardura handia da, 3 seme-alaba dira, handik atera, honeat jarri, eta bueno. Neska, eta heziketa batengatik nareaino jun, umeak atera, bere entornotik, bere... zer daka, eta eskola horietaz gainean nik entzun dut, hori ez, zerbait arraroa dagoela, eta, bueno, bai, min ematen dute... Negarrere egin duzu. Hernanitik, Trokonizera, etorri zinen lehenengo egunura gogoratzen duzu? Bai, igandea zan, eta justo furgoneta ja gauz ez betea, ja bagindoa zen, gure azken gaua pasa genuen Hernanin, larun batetik igandea, eta lagun batzukin, zerbait hartzen eginan, eta ja despedida, eta bai, ni bide guztia negarrez eta nintzen. Bizitzera etorri ere Trokoniz herritxora. Aikarik 3 seme-alaba ditu, 13 urteko Dei, 8 urte dituen Luken eta 5 urteko Mai. 3 noski Waldorf ikastetxean dabiltza. Trokonizeko eskola hau bakarra da entzun ondo jaun-andreok, administrazioarekin hitzarmena kontzertazio pedagogiko zein ekonomikoa lortu duena. Espainialdean dauden Waldorf guztiak ordea pribatuak dira eta kitxo. Zenbaitek esango dute, proiektua kanpotik ikusita, sektarioa, klasista izan daitekela? Bai, gu honea etorri ginean, niri pertsona bat etorri zitzean, eta zantzean, hori da Amixen eskola, ez? Eta, nik uste dut hor ez jakintasunak beldurra ematen diola jendeari, edo ez jakintasunak ere epaiketara ekartzen du, ez? Gure umeek bizitza arrunta egiten dute, bai kontuan dauzkagu gauza batzuk, bai teknologiaen aldeko mugak umeekin, elikadura aldetikan, bizimota aldetikan, ordutegiak, hainbat faktore badaude gure familian ja berez hola egin degula, baina denetatik dago, hemen eskolan, batzuk bizidia modu batea, beste batzuk beste modu batea. Aikariren etxean, aste barruan Jodi eta haren seme biak ere bizi dira. Jodi Galesen jaio zen. Dei? Kukitxak? Kukitxak pixkat? Kutxi, pixkat, baita. No, en castellano. ¿Castellano no? No, porque sabemos los dos. Ya. Las dos familias. Pero solo las lenguas maternas, ¿no? Solo las lenguas maternas, claro. Ja, baina, ja segituan Mikel eta Dani euskeraz, ja? Pixkat, ez? 1, 2, 3...
goizero bezala umeak eskolara. Zer dugu zain, zer aurkituko dugu bertan? Waldorf metodoa. Bai. Hitz gutxitan laburtu aldiguzu zertan datzan metodo hau? Ez gutxitan ez, baina saiatuko naz. Zela baiteko irudia emuten, ez? Bueno, pedagogia honek kontuan hartzen dau gizakiaren alde kognitiboa, oso importantea da, bai? Arlo emotiboa eta beste erena beteko hauen arlo ekimen indarrak esaten zegoen, ez? Borondati, ez? Borondate indarrak benetan landu inbiar dena egunero ekintza guztietan. Eskola alternatiboen inguruan, pixkat sektaren ideia ere egoten da. Entzun izan dituzue horrelakoak ere zuei buruz? Bai, entzun dugu. Bueno, zer esan got, bakoitza libre da esateko. Gure hezkuntza alternatiboa izan barik da alternatiba bat. Zeguk betetzen dugu administrazioak hezkuntza sailak exigitzen dauen guztia, baina beste modu batez lantzen dugu. Batzutan nahaztu itxen di, eskola libre bada, eta bueno, hor ikasleek egiten dute eura nahi duten guztia, ez eta pentsau ez. Argi dauko agintzen duena irakaslea dela, eta gainera ikasleek bier dauela aginte hori. Waldorf eskolan irakasleak agintzen du beraz, gerora ezagutuko ditugun beste alternatiba batzuetan ez bezala. Gainera homologatuta dauzka lehen eta bigarren hezkuntza 16 urtera bitarte. Egunon, Irene. Egunon, Nerea. Egunon. Zer pozik, Valentina, bai. Ondo? Bai. Etxerako lanak eginda? Bai. Bai, oso ondo. Naroa, eta zuz, denbora asko piper eginda, Bai. Jalit. Egunon, Irene. Egunon. Ondo? Bai. Lozu idea? Bai, logure barik, ez da? Bai. Oso ondo. Batzuendako izan lehikeen oineria bat, guretako oso importantea da ikasleak banamanan jasotzea, eta izten bostezu, Xavier, horrela, egunon, Xavier, zer moduz, buenos días, Xavier, apurtxa norberak dakarren hizkuntzare lotuta, ez? Benetan ikaslea, umea, edo gaztea, sentidu bida benetan hartuta dagoela. Luken, egunon. Egunon. Zuk zekarri dozu. Gaur lamarretako handia daukagu, Artoa atzo bezala. Astoa. Osea, frutu lehorrak. Frutu lehorretan, artoa, oso ondo. Mikel, ketan? Korrikan inbarik, importantea da ondo hastea, ez? Bakoitzak jaso eta gero, jarritxadaz, eta egunon, nire ikasle maiteak. Niretako esaldi horre dauko indar bat, eta umiek jasotzen da bi hori, ze berehala barrutik, egunon, Pepe maitea, ez? Eta horria badauze oserre hasteko be desberdintasun bat, ez? Eta markatzen dauela. Eta horrela hasten dira irakasle guztiak? Irakasle guztiak. Egunon, ikasle maiteak. Egunon, Irene maiteak. Irakasleen implikazioa. Irakasleen implikazioa, eskolaren implikazioa ume bakoitzangan, pertsona bakoitzangan, ze gauzak hartzen dituzten kontuan, ez? Ume bakoitzaren ze momentutan dagon, ze etapan dagon, gero material naturalekin lan egitea garrantzia handia ematen diete horrei. Gaur bukatzen dugu ja zereal guztiekin. Luken, zein falta zaigu? Artoa. Artoa oso ondo. Eta zeinekin hasi ginen, Luken? Garia. Gariarekin oso ondo. Eta zer ikasi zen duzu gariari buruz? Ogia egiten dela gariarekin. Eta ere egiten diala zerealak. Zereala da garia, baina ber, ogia zaparte oso ondo. Zer gehiago? Hombre, galletak. Galletak, oso ondo. Vale. Zortzi urte dituenez, Luken lehen hezkuntzan dabil. Joango gara orain 12 urteko anaia Deiren bila. Bigarren hezkuntzako ikaslea da. Zirkulu bat, venga. Dei. Bai. Zuekan. Eskuak. Ba, utzi. Eskuineko hanka, ba. Ze ezberdintasun nabarituko dugu klasean? Gu hasten gara beti eguna mugimenduakin. Guk ikusi dugu, lehenengo ikasi, baina gero praktikan ikusi dugu landala, gure ikasleek hasten dienien ja mugimenduan
erritmoko gauzak egiten eta beste modu batez hasten die bai arlo kognitiboa lantzen. Erritmoa, mesedez. Aldatu. Gure ametsak gure beldurrak baina handiagoak izan daitezela. Ametsik gabeko bizia izarrik gabeko gauaren parekoa baita. Eta gau izartxoak maite ditu nik. Lorez beteriko zelaiak. Irria Espainetan duten gizakiak, eskerronikoak. Hoiek maite ditut nik, mirestekoa bai da. Oso kontuan eukitzen dira septenioak, esaten dana, 7 urteko etapak, ume bakoitzean. Orduan horrek biografikoki eta biologikoki umea ze etapan dagoen kontuan hartzen da. Eta orduan horrekin batea paralelismo bat egiten da, historia ikasten dutenean, edo literatura ikasten dutenean, edo matematikan, edo oidana, paralelismo bat egoten da umea dagoen etapakin hori uztartzeko. Lengua y literatura castellana. De pie. Si cada hora viene con su muerte. Si el tiempo es una cueva de ladrones, los aires ya no son los Buenos Aires, la vida no es nada más que un blanco móvil. Usted preguntará por qué. Artea asko lantzen da, eskola hauetan, edertasuna, orduan hor umeak ere lan asko egiten dute, eta hor behaiei nolabaiteko pakea ematen die. Cantamos porque llueve sobre el surco y somos militantes de la vida y porque no podemos ni queremos dejar que la canción se haga ceniza. Guk debekatuta dauko ikaslea adibidez ulu egitea, oihu egitea, errespetua, nik eskaketan batzet berai errespeto, ero gurasoei ero, izan bida danotza berdin, ez? Eta niretako umie da, momentu honetan dagoen gauzarik importantiena. Eta zaindu biot eta maitatu biot, izaki moduan, ez? Gaztelaniaz esan den moduan, el fin no justifica los medios, hori sekula bez, ez? Medioak dira, helburua bera baino, nik uste dut esan leikela importanteagoa. Hortan, medioak ona baldin badira, helburura ailegoko di umeak be bai. Gaur ezagutuko ditugun eskola alternatibo guztien artetik, Waldorf da bigarren hezkuntza 12 urtetik 16 urtera eskaintzen duen bakarra. Gure hezkuntza ofizialean ari diren profesionalen artean, iritzi zabalduena da hezkuntza alternatibo gehienak edade goiztiarretan baino ez direla aplikagarri. 3 gazte, irakasle izateko ikasten ari diren 3 gazte, eta hezkuntza konbentzionalean, esperientzia handiko emakume bat. Badakizue nola egun, gero eta guraso gehiago diren, beste alternatiba batzuk bilatzen dituztenak, bai eskola alternatiboen bidez, eta euren seme-alabak eskoletatik kanpo, etxean ezituz. Hori txikiekin egiten dute. Momentu batean pasa behar baldin badira hezkuntza sistema ofizialera, nolabait esateko, ez dakigu izango dituzen zailtasunak edo ondo joango diren, ez? Horregatik beti esategu horrelako alternatibak eta beti lantzen direla aurre hezkuntzan, lehen hezkuntzan. Badiru inor ez dela arriskatzen horrelako alternatibak, bigarren hezkuntzan edo edatzeko edo proban jartzeko. Goazen orain basora txikienekin. Dakizuenez, aurre hezkuntza 6 urtera arte ez da derrigorrezkoa. Baina halere sortu dira eskaintza originalak, adibidez, Plisti-plasta izenekoa. Kulturalki eraiki dugun pentsamendu bada. Eguraldi txarra dagoenean etxean geratu behar garela. Adibidez, norvegiarrek esaten dute ez dagoela eguraldi txarrik, ekipo txarra baizik. Oye, yo creo que no debemos a nada. Ez da ezer guztiko, ez da? Danimarkan, Suedian, Alemanian, Norvegian, horrelako proiektu asko daude. Eta kultura asko dago, basoan hezitzeko kultura asko egoten da.
Lekua badago denontzat, Iris eta Leira. Enborretan biltzen gara, elkarri agurtzen diogu, eta gero ja, nora joango garen ikusi ondoren, ja jolasten hasten dira. Enborretan ere jolasten dute, ez? Hasiko gara ongietorria egiten, bai? Eta abestuko dugu, abestia, bai? 1, 2, eta 11. Ez, zein da? 1, 2 eta 6. Bai, bega. 1, 2 eta 3. Egunon, den hori egunon. Egunon, den hori egunon. Bai, pala, ez da? Egunero basoa aldatzen da. Egunero animalia desberdinak aurkitzen ditugu, batzuk hilda, batzuk bizirik, batzutan bere arrautsak, igelaren adibidez igela. Azkenean lotura horrek ere barnearekin lotzen gaitu, gure barnearekin. Gaur baso handira joango gara, bai? Nahi duzue atzoko eskalatzeko leku erraldoira joan? Bai! Landareak, zuhaitzak, adarrak, harriak, ura. Ikusten duzuen nola sartzen duen burua? Enborrean. Izututa dago, bai? Ahí está el corazón. Hasi da euria egiten, putzuak joango dira betetzen, gero neguan joango dira putzu horiek izotz bihurtzen, gero desegingo dira eta gero berriro desagertuko da hori adibidez, ez? Aurrera egingo dugu, bai. Pospozik bazkaltzera, janda edan ez batera, beti osasunean. Bai, egia da, umeak etxera heltzen direla lasaitasun handi batekin. Eta ikusten dute gurasoek, umeak lotuta heltzen direla etxera, guztiz konektatuta bere barnearekin, eta horrek azkenean nik uste dut zoriontasunaren oinarria dela, ez? Itzul gaitezen trokonizera, deiren laguntzaz, Waldorf metodoaren xehetasun gehiago ezagutzera. Haietariko batzuk, sistema tradizionalean erabiltzen direnak baino askoz tradizionalagoak. Libururik ez daukazu, Ez, libururik ez dakau. Gu dakau kuaderno bat, eta hor iteitugu ariketak eta baina kuadernoa dago txuria. Guk idatzi behar dugu, beak esategu zer idatzi eta idatzi dugu. Lehenengo borradorean eta gero garbira pasatze dugu. Zure ibilbidean seguruenik tokatu zaizu askotan defendatzea, metodo hau defendatzea. Nola defendatu izan duzu? Benetan urten diren ikasleak, sormen handiko ikaslea direla, ez? Eta emuten dut tontokeri badala, baina ikaslea egunero bere kuadernoan baldin badabil bere liburuaz, eurak gero hitz hori erabiltzen da, ez? Atarako liburua, kuadernoa izan da, ez? Hori, sormena hor dabil egunero lantzen, sortzen. Orduan, ez da eskola arrunt batean bezala? Eskola libururik ez dago? Ez, bastante diferentea da. Azterketak eta ez dituzu ia egiten, ala bai? Bai, egiten ditugu. Baina gehiena inportaduna da etxokonanak eramatea, egunean, eta kuadernoa. Askotan, hona iritsiko diren aurrak izango dira hezkuntza tradizionalean arazoak dituztenak. Bai, danetik, arazoak dituztenak, eta, arazoa dano daukuz eta dano daukie. Batzu mota batekoa, beste mota batekoa, baina bai. Baina hezkuntza tradizionalean aurrera egitea lortzen ez dutenak etorriko dira? Badaz, euren, nik harima esaten dotzet berdin jatitza ez, sentimento mintuta dakarrenak. Eta nire horrek emuten duz, bilurre eta mina bai, ez? Hori da, ez dauelako jaso, benetan, gu maistru-maestrok daukogun almen maitasun hori erakusteko eta benetan sentiru arazteko umia gustora klasean, ez? Eta holakoa bai eukitzen dugula batzuk, ez? Eta hemen aurkitzen dute maitasun hori? Bai, nik uste baietz.
Hezkuntza tradizionalean ere konturatuta dabiltza aspaldian, noski emozioen garrantziaz, eta dagoenekoz bada hezkuntza masterretan lantzen den gaia. Masterrean ikusi dugunearen arabera, esperientzia gabe, gehien azpimarratu dutena da emozioen lanketa. Emozioa lantzea eskatzen dizuete, ez, zuen ikasketetan, baina gero zuek izan dituzue emozioz betetako irakasleak, edo hoiek salbuespena izan dira? Nire kasuan adibidez, salbuespena hutsa izan dira, hau da, kurtso batean, irakasle bat, bi edo ez da bat, ez? Nik edukia interesez kontatzea aparte, ikasleek sentitzea baita ere, beraiei inporta zaizkiela ikasleak, gertutasun hori sentitzea baita ere ikasleak. Begoña, zure ibilbidean, 30 urte baino gehiago, eskola publikoan. Zure ibilbidean, ikusi dituzu horrelako, beraiek deskribatzen dituzten irakasle asko, edo salbuespena dira? Nik uste asko daudela. Eta nik uste gero eta garbiago daukagu, emozioa dela ikasteko bidea, ez? Emozioa baldin badago, ikasi egiten dela, ez? Eta horretaz irakasleak gero eta gehiago jabetzen direla, ez? Waldorf sistemaren berezitasunen artean esan bezala, badira oso kontu itxuraz tradizionalak, are antigualekoak, adibidez idazterakoan. Klasean, ere ikusten dira arbelak, ordenagailuak diren arbelak, eta holakoak zuek ez dauzkazue? Ez. Teknologia zergatik ez da sartzen hainbeste zuen klaseetan? Zergatik, ez dakit adibidez, guk ez erabiltzen boligrafoak eta hola, erabiltzen du pluma. Zuak, azuagua plumak inazteko? Bai, Behaurren urtean hasikoa. Bai. Laugarren mailan? Laugarren mailan, bai, astezea plumakin laugarren mailan. Zer ikasten duzue plumakin idatzita? Eskua hobeto mugitzeko behatzak eta zergatik boligrafoakin itezu azkar, zergatik irristatu iteu plumak ez. Gainez, tintakin rekargatu behar dezu, enboloa daukate. Daukien trebetasuna eskuetan, guretako oso importantia da. Psikomotrizidade fin horri importantzia handia motzen zego. Haurtzaroa da persona batek dekon altxorrik handiena. Persona baterik entzen badotzezu haurtzaroa, kendu dotzezu dana. Kendu dotzezu abia puntu ona hasteko bizitzan. Madalen Goiria, abokatua eta EHUko zuzenbide zibileko irakaslea. Tesia egin zuen umeei etxean emandako heziketaz. Gaian oso aditua da, liburuak ere argitaratu ditu eskola alternatiboez. Egun Espainia mailako ALE, Asociación Libre Educación elkarteko kolaboratzailea da. Ume bat, zoritxarrekoa bada, ez dau legerik, ez dau sistemarik, ez dau ezer hori justifikatzen duenetik. Ni petxau tatara behar dala, ume hori eta gero berba egin behar danagaz, zerbitzu sozialekin, edo heziketako inspekzioarekin, edo eskolarekin, edo bategazen biko da berba, nik ez dut hori dudan jartzen. Baina ezinezkoa da ume bat euki zoritxarreko izaten, hori ez. Altzati hoitzik eta ikusti umiek posik, eskolara nuen. Eskolara joateko eta lehen pegikan, beti buruka, no? Zapatuen, ama, bizar landagazo dau? Ez, bizar domeka.
Segidan, itxuraz erradikalagoa ematen duen eskola ezagutuko dugu. Bertan, irakasle figurari etzaiolako botererik ematen. Eskola aktiboa da, bertara doazenen esanetan. Zaila herrian dago kokatua Bizkaian, eta Landabaso deitzen da. Nik irakaslea daukan boterea ez daukat, galtzen dut. Botere hori ume bakoitzari ematen diot. Haiek, umeak, eraikitzen dute ikaskuntza ingurunean dauden material eta sortzen diren elkarrizketa guztiekin batera eta nirekin batera ere. Ez dago programa bat zehaztuta. Ziko zera zilindroaren? Zilindroa duerekin ez? Zetanaz, zetanaz. Badauela konfidantza aurrarekiko eta errespetuzko leku bat. Hori esango nuke dela Landabaso, ez? Landabaso eskola aktiboa, non ikaslearen iniziatiba funtzeskoa den. Eskola erabat pribatua da, ez du kontzertaziorik lortu momentuz, baina bai lehen hezkuntzan 12 urte arte homologatua izatea. Legala beraz, bigarren hezkuntzarik 12tik 16ra ez daukate oraingoz. Beste batzuk izan dugu esperientzia eskola arruntetan, ez da? Eta eskola arrunten niri gertatzen zitzaidan da, ikusten nuela talka egiten duzuela, etzean edo pentsatzen genuna, ez da? Eta beste egiteko modu. Claro, hori da. Niretzako hori da. Hezkuntza ez da eskolan bakarrik ematen dena, bizitzan, denbora guztian ikasten gabiz. Ni bakit nire gurasoek eta denak aldutenik eta hoberen egiten dutela, baina hori egokia alda orain. Ja zientzia asko dago ere aurra bere desarrollo, bere garapena, ez? Nola garatzen da, etapa desberdinak, zer behan duen benetan. Eta gero erratuten bagara ez da zer gertatzen. Bai, atzera aldatzen dugu arau eta gurele. Eta ez estatsuniko gustaten edo sentitzen zabeniko txarto eukitzie espazio bat aldosune espresa, no? Eta beste guztiak entzun, no? Gustako zanazten nire hola nazti, bai. Bueno, bebai, era batera, nire umiek hori okinde, nik sentiten nahi nire txikitzeko gauzek osatu egiten dizela, ez da zelan espresa. Nik egiten du paralelismo bat, ezta? Imaginatu abiadura handiko tren bat, duen harin, ni hor ni joan. Ni nituen nire ikasketa, nire masterra, no seke, nire lana, oso aktiboa eta kreatiboa, eta no seke, enpresa bitan egiten nuen lan, kontzertuak rock and roll talde baten egoten nintzen, osea, hor bizi nintzen. Orduan, heltzen da momentu bat, ingeguna, bueno, eta orain igual, ume bat edo, no? Hipoteka, bikotean, eta orain, ume bat. Eta resultaten hor, aurdun geratu eta umea hil egin zan, 2 eta piku euki ebanean. Orduen hor, egon zan niregan apurketa bat. Eta horra zinintzen nire indagazio prozesu bat, ez da? Urte bete pasatu ondoren, agertu zan nire alaba June. Alaba Junerentzat eskola garaia ailegatu zenean ama Ainoa saiatu zen, etxean bertan eskola ematen, homeschooling entzutetsuaren bidez, baina ia ezinezkoa egin zitzaion. Zeneuzkan bide bi, bat zen, legalki esan, bueno, gu gara homeschooler, batzen gara ez da izema familia, lela gizarte langileagaz berbaekin, batxarrak, eta esan, zelan zaintzen duzun zukumea berak, ose, violentoa niretzako, no? Gero, hori pasaten baduzu, hori azterketa, urrengoa zen diputazioan psikologogaz. Eta hori pasatuta gero fiskaliagaz. Eta artxibaten bat zen, izten neutzuen ja tranquil, zure bidea jarraitzen jome. Osea, zen nigaz, nile, titian, no seke, eta hor. Eta esan, justo, abenduan ditu, eta azaroan, Landabaso eskola aktiboa homologatzen zen. Orduan esan nuen, Landabaso badago plazarik nire alabantzako, bai, aurrera. Eta hemen gauz, osea, esta vida loca.
Hemen gaude esateak zera esan nahi du. Egun Ainoa eta June Balmasedan bizi direla, zaila ondoan. Bermiotik joan etorria 2 orduko bidaia egunero ez egitearren, beste guraso batzuek bai egin behar izaten duten moduan. Denei merezi die nonbait Landabaso eskola aktiboko kide izatea. Proposatzen den lehenengo dinamika ongietorria deitzen diogu, zirkuluan, eta norbaitek baldin badauka zeozer partekatzeko besteekin, aukera hori dauka. Gero badekote 2 ordu eta erdiko gutxi gora berako tarte bat, zirkulazio aske batean. Erritmoa errespetatzen dela, ez dute guztiak dana ikasi behar momentu berdinean. Ez irakurtzen, ez matematikak erabiltzen. Margosteko espazioa, legoekin eraikitzeko espazioa, liburutegia, idazteko espazioa bat, kalkulorako beste gune bat, zientziak lantzeko ere. Nagusiekin proiektu pertsonala planteatzen dugu. Ume bakoitzak aukeratzen du, bere interesaren arabera. Landabaso eskola aktiboak printzipioz urrun dirudi egungo mundu hiperkompetitibo honetatik, ezta? Begira zen olako paradoja entzungo dugun Ainoaren ahotik. Enkajo, me adapto, korto, orain. Nik horrela ikasi nuen, eta joan nintzen nire enpresara, eta esan didaten, ideiak. Ideiak? Zer da ideiak? A ber, ideiak. Ideiak? Orain arte, ezin izan dut ideiarik espresatu, beti egin dut besteek dinoena, eta orain ideiak. Eta nik uste dut, ume bat, sistema tradizionaletik Landabaso edo lako beste espazio batera datorrenean, azten dela benetan, nahiak, desioak, aneloak, bera denagaz konektatzen. Esan bezala, Landabason ez daukate bigarren hezkuntzarik. Arazo alda eskola aktibo honetatik eskola konbentzional batera pasatu, zenbait kasutan itzuli behar izatea. Eta zer egiten dugu orain DB-atzen. Nire semea dago ja pausua emoteko. Eta daukan 11. Claro, orduan, amendik irteten gara, eta berriro bueltatzen gara zegoen sistemara, esaten dit, ama, bueltatu bernaz berriro eskolara. Osa, berentzako oso gogorra da. Zen bere esperientzia zen ona izan. Niretzako latza da, Eta ia da aldatzen ari direla. Baina lata guztiz aldatu behar duguna da txipa, ez da? Sistema aldatzen bada eta ez, ondo dau. Baina gu bai eskatzen dugu beste gauza bat, ez? Azkenean hori da. Eta azkenean, hau, hola sortu da, erantzuna emateko. Eta esaten dizute, baina daukazu eskola asko eta aukeratzeko. Baina guztia dira berdinak. Eskola alternatiboen ezaugarri itxuraz erakargarriak entzun eta gero, nola sentitzen dira betiko hezkuntzan ari diren profesionalak? Mehatxaturik akaso? Hezkuntza alternatibo hauek bultzatzen dituzten baloreak, ez dakit, naturarena esaterako, edo norberaren interesen arabera ikasten joatea, edo eta irakaslegoaren implikazioa maksimoa izatea. Ez? Guzti horiek teorian oso balore onak ematen dute, ez? Zein izango litzateke ideala? Hezkuntza konbentzionalean horiek integratzea? Zemat eta ume gehiago, hosek lantzeko ondik eta zaio dela. Baliabideen eiku dauzketzurin, igual emango zula aurrea, baino... Claro, hezkuntza publikoan nik uste dut ez duela ez da planteatzen, ez da? Aukera hauek barneratzea edo eta... Bueno, Begoñak bai esan du baiet. Berrikuntzak ematea, ez da? Lanen bidezko hezkuntzak eta, teknika berriak eta bar, ordenagailuarekin lan egiten da, txikitatik. Baino askotan hezkuntzaren berrikuntza hori ez da horrekin bakarrik lortzen. Hezkuntza alternatibak eskaintzen dituen aukera askok oraindikan implementatu daitezke, Nola? Begoña, zu ikasketa buru ere izan zara? Beste harreman maila bat edo eman daiteke irakasle eta ikasleen artean. Normalean horietan
ikasle gutxiago izaten dituzten, eta segurazki igual ez dute erabiliko irakasle izena. Baina, bueno, prozesuak motelak dira eta nahiko genuke azkarrago jutea, baina egia da badagoela interesa gauzak aldatzeko eta pixkanaka badijoala, ez. Eta gaurko ibilbidean ailegatu gara, 3. eta azken geltokira, urrutien ematen duena. Ez eskolarik, ez irakaslerik. Umeak etxean bertan ikasi inongo eskolatara joan gabe, guraso bien edo baten laguntzaz. Homeschooling famatua. Kristina Arriaga, egun 16 urte dituen Juri semearen ama. Jurik etxean ikasi du oraintsu arte, alegia derrigorrezko hezkuntza ia osoa jaso du eskolara joan gabe etxean. Ama Kristina irakaslea da, gainera Leioako magisteritza fakultatean ematen ditu klaseak. Ondotxo daki beraz, zer den hezkuntza ofiziala. Zure semeak 10 urte zituenean, erabaki zenuten hezkuntza konbentzionaletik ateratzea eta etxean aurrera egitea bere prestakuntzarekin. Bai, bere personalitatea dela eta pentsatu genuen hezkuntza konbentzionala berarengan presio handia osaukala, eta pentsatu genuen beste bide batzuk bilatu behar genituela, baina atera genuen. Hasiera batean etortzen zen irakasle bat etxera, ze okera hori ere badago, baina berak jarraitzen zuen presio bat sentitzen, eta azkenean pentsatu genuen bakarri geratzea, eta ibilbide bat hasi ginen hezkuntza konbentzionaletik kanpo. Problema da oso zaila da laitea, hori da problema. Alde batetik zenbat familiatan gelditu aldire soldata batekin bakerrik, familia askotan soldata bigaz egiten dabe justo. Eta beste batzuetan topatzen zara herri oso batean, zarala homeschooler familia bakarra. Eta orduen, zoaz parke batera ez dago inor, umeak azte direk eskatzen, eta azte direk esaten nun dauz umea, bakarrik gauz. ¿Por qué crees que tus padres decidieron un día sacarte de la ikastola y en qué cambió tu educación? Yo seguí jugando, tal como había hecho el resto de mi corta vida, e incorporando pues, a mis intereses. Quiero decir, cuando la astronomía o las estrellas, porque no la astronomía en sí, me interesaron cuando yo tenía 4 años, si no me equivoco, 4 o 5 años, pedí un telescopio al Olentzero y mis padres no querían comprarme una baratija. Entonces, como no podían afrontar la idea de comprar un gran telescopio de 400 o 500 euros, me compraron un libro, un excelente libro de astronomía de 400 hojas que yo devoré en la medida de lo posible. No todo el texto, pero toda la información que para mí era asequible. Hona hemen Xanti, sanskrito hizkuntzatik datorren izena daraman 20 urteko gaztea. Soba bailaran, bizida, Kantabrian, arreba eta gurasoekin, baina Bilbon egiten du lan. Xantik ere, lehenago ezagutu dugun Kristinaren Juri semeak bezala, etxean jaso zuen derrigorrezko hezkuntza ia osoa, gurasoen laguntzaz, eta nonbait etzaio sekula damutu. Y en el día a día, en el funcionamiento, ¿en qué se traduce todo eso? ¿Era tu ama, era tu aita? ¿Quién te daba las clases? ¿Cuántas horas de clase hacíais en casa? ¿Dónde estudiabas? ¿En la cocina? ¿En tu habitación? ¿En la sala? Pues dependía de la tarea. Por ejemplo, cuando me interesaba trabajar con la madera, cuando quise hacer una caja de madera, cuando quise comprender lo que era la talla lítica a los 5 años y tallar sílex, como se hacía en el Neolítico y el Paleolítico, fue mi aita principalmente quien me llevó al Museo Etnográfico de Bilbao y me acompañó en ese proceso, descubriendo gente que podía ayudarme. Cuando mi interés fue por la química a través de la astronomía y la fusión del hidrógeno en el Sol, pues fue mi ama, que tenía mayor conocimiento del tema, y de todo depende, quiero decir, a veces ninguno de los dos podía ayudarme según sus valores con unas competencias, y se buscaba una persona que comprendiese mejor ese campo. Ze bilatzen daben gurasoek. Normalean, askatasuna
eta ez umea egokitu behar izana talde konkretu baten erritmora edo eskola arruntaren erritmora. Juri eskolatik ateratzeko momentuan, erabaki hori traumatikoa izan zen familiarentzat edo? Bai, niretzat bai. Hasiera batean ez nekien ondo nola gestionatu. Pediatrak ere eta psikologo batek esan ziguten, hobe eskolara ez badoa. ¿Había un temario que seguíais? No. El temario era mi propio canal de descubrimiento. Cuando yo empecé con un martillito y un cincel a sacar roca de la huerta, me empecé a interesar por la geología y por los minerales, y a raíz de eso, pues mi coleccionismo por los minerales, mezclado con la química, quiero decir, todo estaba asociado a mis intereses. Gurasoek nahi dabena da alde egitea sistema horretatik, eta etxean beste lasaitasun eta umea topatu deizela bere burua. Ze batzutan umeak, batzuk ez danak, sistema honetan galtzen dira. Eta galtzen dabe euren esentzia propioa galtzen dabe horretan. Eta orduen ez dira zoriontzu. Eta topatu nahi dabena da zoriona, umien zoriona. Zeintzuk ziren, hitz egiten duzu presioari buruz, baina zeintzuk ziren semeak zituen arazoak? Alde batetik esaten zuen, ikasten zuena ez zitzaiola gustatzen. Klasean ez egoen eroso eta arazoak ere bazituen klasekidekin eta ez egoen eroso eskolan inon. Topiko asko daude, honetan esaten da direla oso babestuak, amaren azpiko goran azpien bizi diren umeak, direla zerebritoak eta oso listoak direla, bereziak direla, arraroak direla, holako gauza guztiak. Eta inkluso nik ezagutzen dut emakume bat, bera abokatu da, homeskulerra, eta berak esaten dut, behin egoala, ez dakit parkean edo nonbait, beste eskolarizatzen zituen persona bigaz, eta ikusi zeben euren umea, eta esatzen, baina normala da, umea gaitik. Etxe espero duzue berde izatea edo antena dune edo, ze espero duzue. Claro, noski dala normala, dire ume normalak. ¿Aprendiste la tabla periódica a los 5 años? Sí, porque era lo que necesitaba para entender los minerales, para entender la fusión solar, para entender mi mundo. Esto es cemento, y digo, vale, ¿qué es el cemento? Y me dicen, bueno, pues es un material. Vale, sí, pero ¿qué material es? Verás, pues es carbonato cálcico, es agua, es roca, y si junta y bla, bla, bla. El resto aprendemos la tabla periódica en torno a los 14, creo. Claro, pero eso es porque se nos imponen. Corremos el riesgo de no estar cumpliendo un currículum. Claro. El riesgo que corremos al no cumplir un currículum no es ser analfabetos, es no cumplir un currículum, es ser diferentes. Prozesu horretan, 10 urtetik 16 urtera, frogatu behar izan duzue nola bere hezkuntza ez zegoen homologatua. Bai, ez dakit, ez ote duzuen frogatu behar izan, ez duzuela bere hezkuntza ahaztu eta bueno, jarraitu duzuela bere gainean, fiskaltzari erakutsi behar izan diozue hori. Bai, izan dugu prozesu bat, jendeak etorri da gure txera, Artxantza, Asuntos Soziales, eta gero azkenean, bai, joan gara epaiteketara. Zer erakusteko? Zer egiten genuen, zer gaitik, hasiera batean joan nintzen bakarrik, baina gero ja abokatu batekin ere esan zidaten joan behar nuela. Baina beti joan gara informekin, bera jarraitu du psikologo baten gana joaten, beti egon da 2, eta nik uste dut beraentzat egin duguna oso ondo egin dugula. Si aprendemos en base a un temario, estamos aprendiendo en base a lo que alguien cree importante. No estamos aprendiendo generalmente en cuanto a la persona que aprende cree importante. Si vemos el aprendizaje como un tedio, perdemos el interés por aprender. Ideia nipetzetan dut garatuen dauena da Estatu Batuetan, oso normala da, esaten da dauela 1,5 milioi gaztetxo, etxeetan hazten. Eta gehien ezaguna da Britainia Handian. Oso zabaldua dago Britainia Handian. Nik lehen ez nekien hainbeste jende zegoenik
behar hauekin eta egiten zituela gauza ezberdinak. Eta hasiera batean kezkatuta nengoen argi neukan, batez ere profesionalek esaten badigute, eta gainera beragatik, ze bera zegoen ondo, ez geunden ondo, ez zen erreza izan. Erabaki hartzea eta gero jarraitzea lehenengo hilabetetan. Askotan gurasoek bere buruari galdetzen dutzia beharko daben formazio berezi bat umeak etxien hasteko. Ia izan beharko zeben irakasleak, edo euki karrera bat, edo aditua izan zientzia eta matematikan eta olako gaietan. Ikerketa asko egin dira, eta erantzuna gehienetan bata, eta da, ez da hain garrantzizkoa, norberen formazioa, izatea motivazioa baino. ¿Alguna vez les has echado en cara a tus padres las decisiones que han tomado en torno a tu educación? No, el grupo social de los demás está asociado al instituto. Por supuesto que la curiosidad está ahí, pero yo no lo necesitaba porque tenía mis amigos. Eta horregaitik egiten dabe kedadak, eta gelditzen dire beste familiekin. Egiten dabe, inkluso doaz beste toki batera bizitzera, handauelako loko proiektu alternatibo bat, edo dos familia gehiago. Hau da, euren kezka nagusia hori da. Lortu ez egotea bakarrik. Kuriosoa da zure kasua, zu magisteritzan irakasletzarelako. Bai. Eta hala ere erabakitzen duzu, zure semea hezkuntza tradizionaletik ateratzea. Zer esan nahi du, ez duzula sisteman sinisten? Ez, nik uste dut nire semearentzat ez zela egokia topatu genuena. Eta kejatzen zen eta batzuetan etortzen zen etxera oso txarto. Behin esan zuen eta horia izan zen nahiago zuela hiltzea. Orain zuen asmoa da juriren hezkuntza homologatzea. Ikasen edo guarda forestal edo biologia ez dago oso argi. Aldaketa berriena da asignaturak berriro egin behar dituela. Homeschooling, proiektu alternatiboak, metodologia ezberdinek, egiten dabena da, 19. mendetik datorren sistema rigido bateri, disrupzio bat sartzen du eta segaitik gauz begire Finlandera edo segaitik gauz begire beste toki batzuetara non hain errezik ezten daben ingelesa, hain errezik ezten daben dana eta emoten dabe pisako altuenak eta ez da oso aberatsa direlako edo deukielako inbertsio handiak, ez da euren begirada ezberdina dela.